Laukiz. Dana emon bihar jako maitedan askatasunari. Lauaxeta. Askatasun goxalderuntz, sugarra dira basuak, sugarra basuak eta zidar argia itxasuak. Laukiz, edo laukiz handi, mongi aldean esaten jakon moduan, Uribe Butroe eskualdean dago. Baserri giroko udalerria da, naizta laukiztarrek nekazaritza eta industriako lana aspalditik bustartu izan daben. Azken urteotan, bide barrien akulu, etxeak egin dabe Zelexalden, baina batera zein bestera begiratu, laukizek betiko herriari eusten deutzo gaur egun be. Baserri eta etxe sakabanatuak, hortuak, lantzarrak eta basoa dira nagusi. Gure ibilbidea, Mentxaketa auzoko erreskando inguruan hasiko dugu. Handik, errepide nagusiari jarraituta, Elexalde eta Agirre auzoetatik ibili ostean, herriko erdiunera helduko gara. Bide zaharretan zehar, bide barriak amestuko doguz, lau haizetara begira. Mentxaketa auzoan gagoz, erreskandon. Laukizek, Kurdulizek eta Gatikak bat egiten daben gunean. Hementxe ondoan dago Butroiko gaztelua, Oiartzun zaharrez josia. Lurrez albo herrikoa izan arren, merezi dau kukutxo bat egitea. Erreskandon, betiko baserriakaz batera, gerora jasotako hainbat etxebarri agiri dira. Bide bazterrean dagoz tabernea, eskolea eta errotea. Tabernea zan auzoko bihotza eta jentearen bilgunea. Oizan moduan, taberneagaz batera dendea beba egoan. Taberne hemen notezan, hengo aldean amiti zela. Hemeko jentea ilundietan eta etotzen tabernara, arda bat zeruen. Gero, hemen joskilek hasta berek iluntzea da kriston amitezea armatezan. Jentea, herri notezan, danera, hemen andrak ez jaute zilioz, kriston amitea armatezan. Tabernea, dendea eta joskilek. Eta joskilek, bai. Tabernearen aurrean, Bizkaiko Foru Aldundiak Bigarren Errepublika garaian egindako auzo eskolea dago. Bertara etorten ziran inguruko umeak, parajekoak eta asagokoak bebai. Ume asko, joan etorrietan ez ibiltearren, bertan lotzen ziran baskaltzen. Mazerretatik, honetoten etzen egin guztietan eskolara. Eta zer itzen zen duen, Jon eta egurdian barriro etxera hueltau edo? Ez, egurdien, otezan, sasoi bet eskolan, bertan baskatzen, bertan dituzkoen, indabak edo garbantzuek edo olako guzak, bertan preparatzen. Eta bigarrena, gaugak du nezetik, arrotzak edo solomoa edo edo bertan prestatuzkoen eta bertan jan. Gero, hori epokea amaitzen zanean, betorten gintzen zan, hona tabernara, Temila ekarten duen beretzetik azen zuert, hemen aprestatozkoen, eta zen duen, paskaltzen duen. Hemendik, kaminoz kamino gorantz egingo dugu, Elexalderantz. Bidean eskoatara, Zugatzarte eta Ganene baserriak ikusiko duguz. Ganenen, 1971an, Teodoro Kabiak eta Begoña Bilbaok inguruetako lehenengo garagordotegia zabaldu eben, etxearen aurrekaldean aterpea jarrita. Axe izan zan gaur egun ezagutzen dugun jatetxearen hasierea. Orain guztiz itxuraldatuta dago, eraikin dotoreak, lorategi eder eta zainduak, ume zein helduen aisialdirako egokiak, eta erdi-erdian guztiz barriztauta jatorrizko baserria. Jantokian betxukun dago ondino lehengo lehioa, beste garaibateko lekuko bizia. Bideari jarraituta, laster eskerrera joko dugu, kanposanturantza, baina ez barrura sartzeko, aurrera egiteko baino, eta holan, Gatikako lurretan sartuko gara, harik eta Mazerrotara heldu arte. Baztertxu lasaia da, baketzua inon bada. Lantzarrak, karboladiak,
aretsak eta arteak han horremen, eta tarte batzuetan, aurrez aurre, unbemendi etxadia. Matzerrota, Gatika eta Laukiz arteko mugamugan dago. Beinola, 3 errota egozan alkarren atzean. Matzerrota, Duo-errota eta Iberrota. 3 ainotza errekako urak erabili izan dabez, baina alan beharrez beti txandaka. Iberrotakoek eioten ebenean beteten zan Duo-errotako anteparea, eta Duo-errotakoek lan egindakoan etorten ziran urak Matzerrotara. Batez be, artoa eioten zan. Errotarriari soloan emon behar izaten jako jaten. Zoritxarrez, 1983ko uriolen ostean ez da hemen arto eiobarriaren usainik barruntetan. Enrique Urrutia bertoko semea dugu. Berak dinozkunez, Matzerrotan familia handia bizizan, aitita amamak, gurasoak eta 10 seme alaba. Bizimodua aurrera atera ahal izateko, txikitari etxeko beharretan laguntzea tokau izan jake. Bizimodu atarateko, gu gaztetan, kriedu. Geuritikia kriedu den dire, 3 neskato, krieda ondire eta gu mutilbi. Osabea sonetzen kriedu, eta han joten noen eskolara, eskolatik osten bokailutxu hartu, eta hidik ekloten zena basora bedarra handien. Mintuzten iseratxu eta etze horreko jardinen ganen, nos bajatu erdozen, ze, karo, aso gotezan, eta ikusten honen, etorten ezen hidik etzera. Orduan zer izaten zen seinalea? Seinalea, bai, etzera etorteko. Nuzarten mobilik izen tailerik. Euren aita, errotako lanetan ez beste zergin batzuetan ibilten zan. Nire ibiltzen zan hidikaz alaboren baserri hemen, Laukizen. Eta alaboren zela beharrak itzen zen? Laietu satzakatara eta solo prepareua ereikeko hartu eta indabe eta bakotxak aldeuna. Batzuk eriten kalaba, zebestatu bainak indabea hartua, hori iztezan beharra, aldeatzen diona. Gaur egun, idirik ez dago Matzerrotan, baina animaliak zenbat kura. Txakurrak eta txakurkumeak, koiloak, konejuak, ganadua, beharrerako gogoa izan ezkero badago hemen zeriekin. Barriro bidera itzulita, aurreratsuago ezkerretara, Duo-errota dago. Honek be ezagutu izan ditu garaiobeak. Baina alanda guzti, etxe aurrean ederto ikusi leitekez, 17. eta 18. mendean hormak jasoteko erabiltzen ziran burdinoletako eskoria sepalorratzak. Duo-errotatik, Duo-baserrirantz joko dugu. Ez dugu bide lagunik faltauko, behiak, zekorrak, txaltxuak, hauntzak. Ezagunda inguru honetan abeltzaintzak bereari eutzi gura deutzola. Duo aldea etxean, eskoako kaminoa hartu eta lastergara garagartzan. Hemendik inguru osoa eder baino ederrago ikusten da. Bi orena baserrian, Josean olea topau dugu idiei perrak edo erradurak ipinten. Lehen, errementaria perratokian egoten zan, baina gaur egun etxerik etxe ibilten da, untegita guzti. Gerota idi gitxiago egon arren, Laukizen ondino badira batzuk idi probetan ibilten diranak. Proba bakotxeko, zapata barriak ipini behar jake ez idiei. Labur esan da, hauxe da egin beharrekoa. Idia untegian ondolotu, perrazaharrak kendu, apatxak garbitu eta ebagi, erradura barria idiaren neurrira ekarri eta untzeekaz josi. Behar erraza emoten dau, ezta? Baina ez da edo zelan egitekoa, esku ona behar da. Aurrera eginda, errepidearen parean, ikatza baserrian egingo dugu beste geldialditxu bat. Bego barandikagaz barriketan egon ostean, herria itxuraz barnintzu egon arren, auzotarren arteko hartu emonak, bizimodua eta giroa, goitik bera aldatuta dagozala jakin dugu.
Elizalde, alegre, jantzan, iken genuen soinu domekatan, bueno, oso politia leukizuzko Elizalde. Domekatan jolasa egoten zen. Bai, etorte ziren Laurotatik eta Loiuti aldetik bere bai, eta Urduliz aldetik bere. Beti egon da jolasa, beti soinulari bere honak etorte ziren. Domek arratzaldetan hori ez da? Bai, lehena Rosariora, falta bari. Pausu biegin eta atoan gagoz Laukizko erdiunean. Bertan dagoz San Martin Eleizea, udaletxea, lehen herriko tabernea izandakoa, eskolea, tabernak, lauaxeta kiroldegia. Izan be, 1905 abuztuaren 3an, gaur egun udaletxea dagoen eraikinean, Esteban Urkiaga lauaxeta idazle famaduna jaiozan. Zoritxarrez bere ibilbide literarioa laburra izan zan, gerra zibilean tropa frankistek atxilotu eta fusilau egin ebelako. Baina eriotza lasgarriaren gainetik be, berak dinoanez, eta iluntzeko bakian norbaitek darrai kantari, dana emon behar jako maitedan askatasunari. San Migueletan eta San Martinetan egiten dira herriko jaiak. Bai lehen eta bai orain, falta barik egiten dira idi probak. Laukiz, beti izan da probazalea. Eta aurten be, jente ugari batu da ikuskizunera. Orain, aproposko probalekoa dago, arrizkoen katxoagaz, baina lehen lurrean egiten eiziran. Lehen urtero herriko jaietan. Eta nanitzen ziren orduan probak? Orduen, herriko tabernan aurrean, gora eta bera. Kaminora dantza eta berantza. Zarratut egoten zan txapakaz, eta entradea, uste bat entradea mozala, guk ez genduen pagaten, zegu mutiko edo gaztek izan. Eta gero izan, lehenengo frontoi izanean, hainondoan izan, enkatxo barri. Orduen kendu ziren lurreko. Arauak eta helburua lehengo bardintzuak dira. Ordu erdian zeinek untze gehiago egin. Herri kirol gehienetan lez, hiriprobetan be posturak egoten dira, eta korredoreek egiten dabe bitartekari lana. Lehen, idiak, baserriko beharretan zailtzen ziran, baina gaur egun beren beregizko prestaketa eukiten dabe. Laukiz, atzokoa eta gaurkoa, bide barriak asmatzen. Zelan erabarritu herria, lau aixetara, maitasunaren bidetik zorion betera heltzeko.